Ospakizuna bilakatu da aurten abortu eskubidearen aldeko nazioarteko eguna. Dozenaka lagun bildu dira Bilbon Alderdi Popularraren lege erreforma atzera bota dutela ospatzeko. Gaineratu beharko genuke ez garela konformatzen horrekin, askoz gehiago nahi dugula, ez garela konformatzen indarrean dagoen legearekin, kode penaletik atera nahi dugu emakumeon eskubidea erabakitzeko, baina ahaztu barik oraingoa izan dela kriston aurrera pausoa. Abortuaren aldeko 40 urteko borroka darama mugimendu feministak, eta lege proiektua atzera bota izanagatik, borrokan jarraituko dutela aldarrikatu dute bertaratutakoek. Oraindik ez dakit seguru dagoen legea bertan bera geratuko dan ala ez. Izan behar dugu oso argi, abortatzeko eskubidea izan behar dela legala, izan behar dela doakoa, bai? Eta izan behar dela emakumeak eduki behar duten eskubide bat. Gure gorputza gurea da lelopean, Gasteizko Andra Maria Zuriaren plazan ere bildu dira Euskal Herriko abortatzearen aldeko plataformako kideak. Oihu eta kantuz egin dute ibilbidea.